maite duzuzua zela. Igerilekura? Zuri handagoelako joan nahi duzu. Arrazoi duzu, harrapatuta nauka. Ez kezkatu, guk lagunduko dizugu. Bizikletan buelta baten atera noa, badator norbait. Sentitzen dut, argaziak ateratzen ari naiz. Gurasoek edo zer ordaintzen dute bere mukizu plastek bakean uztearen truke. Hori bai, ez daki zergatik esatzen diren hainbeste. Nolako zura alako espala. Kaka, zuzenan jarraitzen dut. Jarraitzailerik gabe geratu zara, txapeldun. Badakit zertan da behin hemen basauriko tipoa. Alaba dauka udalekoan, agian gu gauden arrazoi beraren gatik daude hemen. Norbait nere gauzak nahazten ibida. Norbait jarraika nuen berriro. Hortik joan dela uste dut. Bere eratoriko naiz. Koldarutxa naiz, badakit. Baina ez dut beste modurik aurkitu esateko. Kurtsoa errepikatu behar dut. Zulatuta? Bai, hemendik pasa eta ikus egin dut. Egunkaritako horri batzuk zeuzkan, lapurtutako bitxi batzuei buruzkoak. Eta hemen dabil hoien bila? Gaur arratsaldean 8:00 entxegu gelan. Zer egiten duzu hemen, norbaiten zainago? Badakit, nire zain. Zuzara? Bai. Nitaz barra egiteko egin duzu, ezta? Ez, kantuarekin lagundu nahi nizun, benetan. Ez dut zure laguntzarik behar. Basakabetik atera da eta ahia segin dit. Zer moduz, ondo zaude? Bai, lasai, ez da zer. Zure itaz zela uste duzu? Norro estela. Amaiari kontatu behar diogu. Ez dut kezkatzerik nahi. Grazi, utzi behingoz beste izuri laguntzen. Zerbaitetan laguntza nahi? Ez, moldatuko naiz. Eskerrik asko. Ados. Zuri! Baina ze egiten duzu hemen ordu hauetan uretan sartuta? Uretan flotatzeak gogoratzen laguntzen zidan, baina aia da ez du funtzionatzen. Bururatuko zaigu zerbait. Baina mesedez niri horrelako sustorik ez eman berriro haitu. Ai. Zertzen ari zara? Unaxek idatzi dizkit. Unaxek? Ze fuertea! Eta ze esan dizu? Abestearekin lagundu nahi didala. Pikutara bidali dut noski. Tipo hori ergela da. Baina ez altzen nuen lehiaketan parte hartu nahi. Bai.
Eta etzenuen esaten aholkunak ematen zizkizula? Begira, horri laguntza behar baduta bestia amaitzeko, nahiago dut metroan abestu. Eta ez badut beste ezer gogoratzea lortzen? Lortuko duzu. Venga, dorein segi erratzera, guztu baino lehen. Berala noa, eh? Torre egin behar duzulen bailen. Zuriren gatik da. Begira, hortxe dago Koldo. Hau da nire azken aukera. Zer esango diot? Zer moduz kaixo batekin hasten bazara. Bale. Kaixo, Koldo! Zer guapo zauden gaur. Ai, ez, hori zuzenekia. Kaixo, Koldo, nahi duzu gero paseo bate bat? Ai, ez, paseoa jubilatuen kontua da. Kaixo, Koldo, nahi baduzu gero igeri lekura joango gara? Agia nobe agur esate madiozu. Oi! Kaixo, Koldo! Kaixo? Kaixo, zera esan nahi dizut. Gero bainu bat hartuko dut, nahi baduzu etorri? Bainu bat. Bai, bainu bat. Baina ez bainu ontzian, biluzik eta horrela, eh? Bainu bat igerilekuan, bainu jantziarekin. Tira, nienek zinioiz bainatzen, esan nahi dut, dutxatu egiten naiz, egunero, ez pentsa! Ados, ulertu dut. Bale, orduan? Beste plan batzuk ditut, sentitzen dut. Zure gauzak miatu eta zure atzetik ibili dela? Ia zertarako egingo zuen zure aitak horrelako zerbait? Enintzela berarekin bizitzera joango sanion. Zer? Ez dut ulertzen, Garazi. Zure zaintza ez eskatzeko esantzen idan, berarekin joan naizen nuelako. Zer gertatzen da? Badakit Andonik mehatxatu zintuela. Ta ez dizut arazo gehiagorik sortu nahi. Andonik egiten duena bere kontua da. Ez zurea. Orduan, gurekin bizitzen jarraitu nahi duzu? Baina Andoni... Garazi, berriro galdetuko dizut. Gurekin bizitzen jarraitu nahi duzu? Horixe da jakin behar dudan bakarra. Eta ez kezkatu nitaz. Aula ematen dut batzuetan, baina familia defendatu berdenean, lehoi bat naiz. Eta zu nire familiako azara? Aurkitu duzu ezer? Begira. Lapurreta bat egon zen bitxitegi batean. Lapurra harrapatu zuten, baina lapurtutakoa ez. Bitxiak basakabin ezkutatu zituela uste duzu? Eta baliteke Edorta konplize izatea. Ziurrenik Edorta ez du bere benetako izena. Ta zer egingo dugu orain? Zuk ezerrez, zuratzeti dabil. Nitaz ez du susmorik. Kaixo? Ekartzera etorri naiz. Eskerrik asko. Nahi baduzu zuretzat. Badakit zura gustuko na dela. Zer moduz, Oina? Ba, hobeto. Hau poltsikoan zegoen. Otzen nian eman behar. Bai, zure maitxan utzen nuen, baina erori egingo zen, eta gero oedazpean aurkitu nuen, eta... Zergatik etzen nian aurrez aurre esan. Enuen nahizuk ergala nahizuela pentsatzerik. Nita zu hori pentsatzen baduzu. Ena oso ezagutzen. Izan ginen desastre bat, iparrikabeko mapazar bat, zunigan tan izuan. Zirriborro bat eskarte zikin bat, laboaren horrietan, belainoan galdutako itzak baina. Ikus muge
dira Larogeita marreko bibala Ibilbide gaiztotuaz Akorde bat, akorde minor bat Inorkentzun ez zuena Arrano bat zauritu tairean baina Sotik ikus mugetara Negan egin genuen egan Kanta hori jasotik ikus mugetara Egan Nego duzu berriro Egan Egin dezakegu elkarrekin Sentitzen du baina Horretarako batak beste azpidatu behar du. Jan ala ez jan. Horra horra ausia. Ausia da. Zuk basakabiri sorra ordaintzea ergelaren hain beharrean. Horixe dain zuzen ere egiten ari naizena. Lan bat lortuko dut. Zuk baduzu lana dagoeneko, hemen, naiz eta, iesan, inoiz ez zaitu da lanean ikusi. Lan ekstra bat topatu dut, diru pixka bat irabazteko. Egira. Aktoreak behar ditugu iragarki baterako, presaskoa, bidali bideobuka. Zuetzar aktorea. Begoña, relax. Aktore izatea politikaria izatearen antzekoa da. Ez da ezer ikasi behar. Gainera, lan hori lortzeko behar dudan guztia daukat. Aurpegi erakargarria, kamera bat, eta grabatuko nauen norbait. Oh, espero du norbait hori ni ez izatea. Ez dut inolako asmorik. Benga begotxu, konpentsatuko dizut. Nahi duzu donut erdi bat? Kaixo. Kaixo. Zuretzat neukan opari bat da. Niretzat? Bai. Artu, zuretzat. Neskak, arazo bat daukagu. Zer gertatzen da? Komunean aurkitu dugu. Ondo nago benetan. Kontrolatu dezaket nere burua. Ezin dezaket kontrolatu. Neskak, hau konpondu egin behar dugu. Txaran! Argazki bat egin da? Behar badazuk ez duzu gogoan izango, baina nire kamerak irribarrez dagoen jendea bakarrik ateratzen du. Tira, etorri neskak. Venga. Txiz! Et, horrela ez? Horrela ez? Filipatzez! Horrek ez du balio! Bale. Stop! Bai egon da. Baina nik berdin
jarraitzen du. Beste ideiari. Ideia bikaina Maierekin hitz egitera joatea. Zer gertatu da? Zer gertatu den? Pikutara bidali nahuela. Hoixe gertatu da. Baina zergatik? Zergatik izango da. Ergela naizelako. Tira, baina ez zaizuen bestera xola Maie, ezta? Ba bai. Maiek ni bezala ulertzen du musika. Konexioa geneukan. Baina dena pikutara bidali dut ni neu izan da. Hau da, baboa izan da. Ez esan baboa zarenik. Zuk ez. Hori esateko baimena duen bakarren ni naiz. Ei! Apa, zuri? Kaixo? Ezagutzen dugu elkar? Eli! Zuri, begira zin etorri den. Eli. Jakina, argazkietakoa. Barkatu, nik ez da zegertatzen. Zatozona, sister. Oso guapa zaude hile kolore horrekin. Eta, zer modu zoporrak? Bikain, ikaragarri. Ze ongi, eh? Bueno, nere hiru potxokien argazki bat nahi detorain jo bertan. Jarri, jarri nurok, hortxe, hortxe. Ea, ea! Txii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 i
Esan dizut oso guapoa dela. Bai. Eta ziur super erromantikoa dela. Eta ziur super detallista dela. Eta ziur super divertigarria dela. Ziur ez dakizu. Badakizu zerretik ez duzulako koldo ezagutzen. June, pentsatu. Guapoa izatea nahikoa da. Arrazoia daukazu. Ia ez dut ezagutzen. Ta ia ez dut berarekin hitze egin. Imaginatu super aspergarria dela. Edo ez zaizkiola animaliak gustatzen. Edo okerrago, ez zaizkiola komikiak gustatzen. Hau da joia! Eta ez pasai gustatzen. Zergatik jarraitzen dut negar egite. Arazoaren sustraira jo beharko da. Deseroso zegoela zirudien, improvisatzen bezala. Eta? Atera diozu ezer? Ez du zer zehatzik esan. Itxo egiten abarmenik ez egiteko seguraski. Zuk uste duzu beraren gatik etorri direla? Hau egin behar dut benetan. Venga, Begotxu. Bideobuk honek arrakastara eramango nau. Zuk grabatu. Tira ba. Aurrera. Grabatzen. Aramburu naiz. Markel Aramburu. Eta zuk nahi duzuna izan naiteke. Hori egin beharra daukazu, benetan. Aktore hon batek begiradarekin seduzitu behar du. Hori da, seduzitu, ez pena eman. Tira, aurrera, jarraitu grabatzen. Ei. Ez duzu estritis bat egingo, ez da? Beste la banoa. Begoña, relax. Nire giarrak erakutsi nahi ditut. Bale. Ea gogoratzen duzu zein den nire mutilaguna. Zure mutilaguna. Hori? Guapoa da? Baizea, hau julen da? Nahiarekin zebiena, Hemen, bale. Ba, elkarrekin jarriko ditugu. Tira, ja ez da elkarrekin, baina bai, lagun izaten jarritzen dute. Au! Ez, horieneko da. Etxean egon da, Eiderrekin, pare bat aldiz aurten, Eider. Honetaz ere ez zara gogoratzen. Imaginatzen dut hau ez dela zure mutilaguna izan, no? Oizu zen data, ez zera berataz gadoretzen? Gogoratu beharko nuke? Bai, oixe, eh? Of course, in the very much. Zuzendaria eta ingeles irakasle izan zen. Gure gurasoak ezkondu zituen mozkor-mozkor eginda. Benetan? Bai. Hau ezaguna egiten zait. Argazkiren batean ikusi dut. Bikote hona egiten dugu, ez da? Entzuten duzu zerbait? Uste dut atera egingo direla. Ba, eskerrik asko, zuen laguntzagatik. Zerbait gertatuz gero, jakinaraziko dizuet. Ni zeringo du. Ez da pentsatu ere. Zeringo duzu. Berta, baduzu une bat? Zer nahi duzu orain? Zerbait gehiago aurkitu duzu karrerari buruz? Ez, oraingoz ez. Zerbait dauka denean abisatuko dizut. Ados, presakan abil. Edorta!
Etorriko zara momentutxo batean nire bulegora, mesedez? Jakina. Gauza bat komentatu nahi dizut. Aurrera. Gai delikatu xamar bati buruz hitz egin nahi dut. Esan? Azken aldian oso atseginak ez diren gertakariak izan ditugu. Zuk badakizun orden Garaziren aita, ez da? Ba, oraintxe ez dakit. Zerbait gertatzen da? Andoni Agirrezabalaga du izena. Eta hainbat aldiz egon da hemen, bere alabarekin. Hainbeste jende pasatzen da hemen dik. Deitu egin nahi guzu? Bai, Garaziren aitari buruz da. Urruntze agindua eskatu dut berarentzat. Horregatik etorri da, ertzantza. Urruntze agindua? Zergatik? Garazirekin dituen arazoengatik. Zaintza galdu zuen eta hainbat aldiz egonda hemen molestatzen. Ah. Beraz ikusten baduzue, abisatu niri berehala. Otsagabe alakoa. Ikusten badut abisatuko dizut, Amaia. Mila esker. Ni ere laguntzeko prest. Garrantzitsuena da ikasleei normaltasuna transmititzea. Ados. Ja dortaren bila etorri. Nik hemen jarraitzen dudan bitartean seguru gaude zu lasai. Hey peoples, ze berri? Garazi, haze movida zure zarrareke. Baina relax, Amaiari esan diot. Nik hemen jarraitzen dudan bitartean ez da beharrezko hartzaintzari deitzea. Dena under control dago. Ez dut uste beharrezkoa izango denik, Markel. Urruntze agindu aurratzen saiatzen baldin bada. Urruntze agindua? Ondo zaude? Edo zer gauza behar baldin baduzu? Bezez, ez da zer gertatzen. Mila esker, Markel? Ez horregatik. Aizu, eta zuta biok nola moldatzen ginen? Ba, baitu, hasieran oso gaizki. Baina orain esan da. Ai, iaia zuzait. Bidean erosi nituen. Baten arantzat da, eh? Ba, hobezuk ematen badiozu. Zergatik? Eli? Zer egiten duzu hemen? Eta argazki erakusketa hau? Ba, zerbait gogoratzen laguntzeko, gelditu gurekin. Hobe beste une batean hitz egiten badugu. Eta kontatuko didazu zure Turkiako bidaia. Lazer arte. Zer gertatzen da? Komplikatua da. Ena izen araz gogoratzen. Ez da sentitzen nuen azere. Ondo meleangak zineten ba? Hori esaten dit mundu guztiak bai. Ez baina uste dutan kasartu du dola berarekin. Hasieran ez nuen ikusi ere egin. Eta orain? Orain. Zerbait sentitzen hasi naizela uste dut. Ba, saiozu? Ez. Zuri. Ez itxaron memoria berreskuratu arte bizitzeko. Koutxin liburu merke batuko ematen zuen horrek. Bai, bai, bai. Fijo, baina egin kasu niri. Zerbaitetarako nahi zure izpana guzia. Bale, sister. Maggi, bazataz bainatzera? Orain ez. Unai,
Hitz egin beharra daukagu. Zer gertatzen da? Ez, Jokin, alarma faltsua. Alabarengatik zegoen hemen ez bitxien bila. Hortaz, neska hori, Garazi, ez da arazo izango. Baina badago beste bat. Ez, lasai, konponduko dut. Hori bai, neure erara. Zer ikusten duzu hemen? Bikote bat musuka! Eta hemen? Bikote bat eskutik helduta. Bikote bat besarkatzen. Bikote bat eskuak lotzen. Ai! Bikote bat ezkontzen. Benetan ikusten duzu hemen bikote bat ezkontzen? Bai! Puntu txiki hau lore sorta da eta orban hau Andre Gaiaren beloa. Oso argi ikusten da. Zer gertatzen zait? Maitasunarekin obsesionatuta zaude. Gehiago ere esango nuke, maitasunaz maite minduta zaude. Haren kontzepturik erromantikoenean. Eta zeuregan biziaz duzunez, tristura sortzen dizun atxekabea daukazu. Ez dut ulertu. Eta maitasuna zer den jakin gabe hiltzen banaiz? Eta itzordu erromantiko bat zer den jakin gabe! Historio erromantikoekin obsesionatzeari utzi behar diozu. June, maitasun modu asko daude. Arrazoia daukazu. Lehen aholkua emango dizut. Ez ikusi pelikula erromantiko gehiago. Bale! Eta zuek zen? Zari behira zaudete. Pozten naiz zuetan... Ez emozionatu. Kantaren gatik egingo dut. Ados, ulertu dut. Kontu profesional hutsa da. Hasiko gara? Zuk esan. Nundik? Bale, ba, orain arte daukadana errepasatu. Hemen eseri behar duzu? Non bestela, zure oinetan. Begira, zakarkeriak esaten hasi behar baduzu, ba noa. Bale, barkatu, txentsa zen. Asgaita zen lanean. Baina utzi tarte handiagoa. Begira. Horrela ez gabiltza ondo. Utziko dugu? Ez. Naute, hartu naute, hartu. Zer gertatzen da? Aktore moduan kontratatu naute publizitate kanpaina baterako. Zu? Baita zea, Oraintxe deitu didate, arratsaldean hasiko naiz. Arropa ere ekarriko didate. Eta agian limusina bat ni eramateko. Ez aldamets bat izango. Ez ez ba, egia da. Eta hau hasiera baino ez da. Kampainan ikusten nautenean zinemarako kontratatuko naute. Eta hortik Oskarretara zuzen zuzenean. Ikusten ari naiz. Zertan ari zara zu hemen? Hau nire ametsa da! Ez zaitut Oskarretara gonbidatuko. Abisatuta zaude. Txin, eta horrelako zerbait? Nire gogoen lekuko izan dena, nire zoriona bilakatu da. Kaka bada, ez da? Ez, ondo dago. Baina motzegia da. Trabatuta gaude.
Itxoin, eta gogoen ordez beldurren sartuta? Nire beldurren lekuko izan dena. Izan daiteke? Ulertu zazu hau ez da joko simple bat, edota txatu gabeko erabakia. Nire beldurren lekuko izan dena, nire zoriona bilakatu da. Itxoin, zerbait ez da ondo. Kontu zibilitraste horrekin, eh? Ez dakit aitak nola usten dizun. Las. Bueno, eman besarkada bat txikiari, eta beste bat handiari. Bai, eta beste bat zuretzat. Bueno, bakarrik utzeko zaituztet. Agur, Potxoki. Zuri ere horrela ditzen dizu? Konfiantza hartu zuenetik. Eta nik ere, gorrotu dut. Bueno, hau amaitzean nirekin buelta bat emane dezu motorrean? Bai, jakina. Bale. Ba, bueno, Agur, astun mari. Agur, zakar mari. Indar berritzeko. Saiatuko gara berriro? Amaiera ez dago ondo orainik. Eta horrelako zerbait probatzen badugu? Nirei esbidea bilakatu da. Bai, primeran. Probatuko dugu? Bale. Ulertu zazu hau ez da joko simple bat, erota pentsatu gabeko erabakia. Nire beldurre lekuko izan dena, nirei esbidea bilakatu da. Bai. Ah, eta zerbait eman dit zuretzat. Niretzat? Bai, bueno, biontzat ekarri du Istanbuletik. Ala, ze politak! Aukeratu nahi duzuna. Espero dut deseroso ez sentiaraztea gubiok. Ez? Gubiok? Tira, laguna gara ez da? Jakina. Ba, hau hartuko dut. Argazki bat, Eliri bidaltzeko. Bai, noski. Ba, eman eskerrak Eliri nire partez. Gu buelta bat ematera goaz, ez dakitzuk... Ez, lasai. Nik zeregin. Goazen? Zeregin batzu ditut. Ondo nago. Koldoren gatik zaude horrela. Ez. Ibairi esker konturatu naiz, ez dudala inoiz benetan gustukoa izan. Norbait ez maite minduta egoteko ideia gustatzen zitzaidan. Hortaz? Zein da arazoa? Maitasun erromantikoarekin obsesionatuta nagoela. Maite mindu egin nahiko nuke.
baina inorgen hau maite. Nik maite zaitut. Eta nik. Nik ere bai. Zer gertatzen da? Junek dio ez duela inork maite. Azele lokeria, denok maite zaitugu. Baina inor ez danitaz maite mindu. Eta itzordu erromantiko bat nahi nuke, nire printzu urdinarekin. Ai, June, aholku bat. Aztu, printze eta printzesen kontuak. Printzesa eder printzipe guapo, mari errauskin edota zapo, laranja erdirik ez ezazu bila, zeu oso azarelako. Zure begi ez bizi eta ez, bestean begi entzako, egin dorretxetik salto, aska zara ez duzulako, askatzailerik beharko. Bixitunak, beste entzako panpinkutunak, izan gaite zena giltzen digu, sarritan gure garuna. Izan gaitezke handizien txiki, azkarak edo tuntunak, braketunak, barredunak, erakargarri egiten gaitu, gure berezitasuna. Ipuinetan bakarrik gaude, Gasteizko unibertsitatean begiratuko dut eta zuk Madrilgoan begiratu. Ados. Ez esan ezer. Estela berak ordainduko du. Ez begiratu. Zer nuen zure laguna honetan sartu behar. Ez begiratzeko. Berari minik ematea nahi ez baduzu nik esandakoa egin. Argi dago? Ulertu bat duzu, egin bai ez buruarekin. Ez dut ezer aurkitzen, eta zuk? Ez, nik ere ez. Kanza sustua, zen nahi duzu? Arratxaldo soa dara mazu jendearen gatik iesi. Korrote dut arretagunea izatea. Hori zure gatik kezkatzen direlako da. Ez dute zertan kezkatu.
Nik badakit neure burua zaintzen. Egia da. Ta deseros oso sentierazten haute. Nik ere bai? Ez. Zuk ez diazu inoizpenaz begiratu. Ez, ta nola begiratzen dizut ba. Bagienetan, ergel aurpegia jarriz. Edo sumindura aurpegiz. Baina ez diazu inoizpenaz begiratu. Zerbait ikusi behar duzu? Nuken, enago tontakerietarako. Horentxe bertan nahiko nuken bakarra da, lurrak ni irenztea eta desagertzea. Ba horixe da, hain zuzen ere, horantxe ingo duguna. Zataz. Nola goaz, aldatu beharra daukat. Koldo! Amaiaren bulegoan sartu eta edortaren fitxa lortu behar dugu. Zertarako? Horrela ezin ezkizut Espainiak irakurri zer gertatzen zaizu. Amaiak edortaren fitxa izango du bere bulegoan. Kontu honetaz nekatzen hasita nago. Uste dut urrutegi joaten ari garela. Argi dago edortak zerbait eskutatzen duela, ezta? Baztakit. Uda oso daramat beratzetik eta dena usteak dira. Uste dut zerbait lapurtu duela? Uste dut zerbait izkutatzen duela bere mapan? Uste dut bitxi lapurtuen bila dabilela? Agian oker gabiltza. Baina mehatxo egin zizun. Ados. Oso genio txarra dauka. Baina ni ere haserretuko nintzateken orbein idatzetik balebil. Edo nire gelara miatzera sartuko balitz. Uste Begira, amaitu da kontu hau. Ez dut uda horretan galduko. Begoña, horrela ziziren handietako bat. Begoña, relax. Zinema munduan ez dago paper txikirik. Espero dut, ondo ordainduko dizutela gutxienez. Bueno, bi lagunentzako afaria Eusko Jasko goxo eta asko jatetxea. Ba, jakizu zuetzarela bi lagun horietako bat izango. Horrela ez duzu zorrak itatzerik izango. Kontuz, ezer hori gogoratu oioek ez dutela egan egiten. Begoña, nien aiz oioa, nio jaskoa naiz. Iritxe gara. Kendu ezaketa oioa? Itxe minutu bat, azken ukituak emateko. Ai, azartaz ari zara. Badakizu etzaizke dela sorpresak gustatzen. Luken. Luken! Minutu bat! Zertzen, hain kontu garrantzitsu hori? Zure arazoaren konponbidea daukat. Baina itxoin. Ez zara negajez, ari? Ederkinago. Itzordua daukazu koldorekin? Ez. Badaukaden zerbaitekin obsesionatuta nengoen. Maitasuna. Baina nire familiaren maitasuna daukat. Nire lagunena. Zurea. Nirea? Bai, zu nire laguna zara. Aizta? Bai, bai noski. Zure laguna naiz. Ba horixe, maitasunez betetan nagoela. Eta ez dudala beste ezer behar. Zein zen zure ideia? Berdin dio. Sendatuta zaude. Ui, ta itxura hori? Ez kontza batera joango zara ala. Ez, afaltzeko jantzi naiz. Besterik gabe. Bale, joango gara afaltzera. Joantzu, ni oraintxena. Thank you.
nukeen. Konduze? Baina nola goaz? Konduze arrago. Mantxo, mantxo. Nola goaz? Konduze. Baba. Pasa, pasa. Zek ze den movida, baina moskeatzen hasita nago. Vale. Kenduz da pia. Zen ordua. Zuru batean sartu eta desagertu nahi zenura esan zenuen, ezta? Ba, hau da, aurkitu dudan antzekoena. Bueno, agian txorrada gehiegi dago, baina zu gustura sentitzen nahi nuen, eta... Oken. Zer? Eskerrik asko. Leku hau ikaragarria da. Tambien ez zaitu inork molestatuko. Nahi duzu? Gauza polit hauek egin. Eta beste batzuetan sekulako gutxak. Ez dut ulertzen zergatik etzen idan esan errepikatu bengo duzula. Ba... Nik ere ezin duzen iztu. Zein egiten dizut pila bat ikasi dudala, baina... Azterketa iritsi da... Burua gutxik eratzen zait. Urte gogorra izan duzu. Sentitzen dut biok bat iraunean astarik ez izatea. Urte bete azkar pasatzen da. Ezin dut sinetxi. Amaitu egin dugu? Abestu zazu, ea zer moduz. Eta zergatik ez dugu biok abesten? Bi ahotsetara guaikera daiteke? Ez. Zure abestia. Ez. Gure abestia da. Ondo ba. Aurrera. Jokatzeko eskatzen didate bidea zein den oraindik jakin gabe kategorratez lotu nahi naute haien munduan amaizeko korde gabe abesten barretik arazo asturik erabakia nire beldurren lekuko izan dena nire ibesbidea bilakatu da beste manetik arazo azturik benetan egongo naiz ni bizi berdin zaituri olakoa naiz ni agian
Zorionak zukaldariari. Patata bikainak atera zaizkio. Hasi xamarrak aukera, nori bai. Tori. Ze punteria. Bati, ez dut aurkitzen. Uste dut eskuinera gara hori dela. Ez da zer ikusten. Eta hori? Ez da zurea. Ikusten dudan lehen aldia da. Benetan? Baina ber. Bitxiak dira? Hau etzait bat ere gustatzen. Guazen hemendik. Luken, batu eta alde egin behar dugu, azkar! Apa? Gehiagotan egin beharko zenuke Irribarri. Eta betiko galdu nire hamar gatozpea, ez da pentsatu ere. Lehengoa guai egon da, kantua biok batera bestu dugunean. Izugarri ondo kantatzen duzu. Zuk ere ez duzu gaizki egiten. Zera, buelta batzuk eman dizkiot, eta proposamen bat egin egizut. Zer? Biok batera aurkeztea lehiaketara. Ez da erotuta ere. Zergatik ez? Ez du dalako nahi. Unax, kanta bikain geratzen da bi ahotsetara. Zetz? Jendeak flipatu egin dugu entzutean. Lehiaketa irabazi egin dezakegu. Eta zertarako nahi du nik lehiaketa kaka bat irabazi. Zetz, joe? Zemoz? Zerbait gertatzen zaizu? Nire kontuak. Eta zuri? Tantakeriak. Baderki gaude. Ei, niri kontari ez badak ez du. Kontua da... ez dio bala lagun bat eminik eman nahi. Eta egiten du bana egiten du bala, gezki hartuko du. Hortaz, egin ezazu barrutik ateratzen zaizuna. Okerragoa da, egin ez duzunaz damutzea, egin duzunaz baino. Argi dago Madrilen filosofia ikasten duzula, bai. Zertan ari zara? Zure aholkuari kasua egiten.
Venga, venga, venga. Zertan ari zara hemen. Zu nor zaren jakiten behingoz. Ezin duzu utzi. Ez da zure lagun Iraiaren gatik bada ere. Uztazu Iraia bakean, berak ez daki hemen nagoela. Ja. Pazientzia gortu gintzait. Uste dut egoera konpondu egin barko dudala behingoz. Ez duzut beldurrik. Baina, zer gertatu zaizu? Eraso egin dit. Lapurtzen harrapatu dut eta ukabilkada bat eman dit. Zer? Nik ez diot ukabilkabarik eman, gezurretan ari da. Koldo, iso, egin duzuna oso larria da, eh? Nire bulegoan sartu zara eta irakasle bat jo duzu. Ez daukat beste aukerarik. Kanporatua zaude. Barkatu esnatzeagatik, baina gosaldu aurretik pasa zaitezte denok ikasgelatik, mesedez. Gauza garrantzitsu bat jakinarazi behar dizuet. Zer gertatzen da? Ez da ideiarik ere, baina koldua falta da. Aurkitu zaitut. Hiperbeltzak singel berria atera du. Zurekin aurkezko nahi dut, garaiz banabil. Ez altzun txorrada bat, lehiaketa kaka bat. Argitxoak, brillantina duten bihotzak, zure ara guztia. Zuk baduzu gustuko norbait. Badaki, moi da, ez diozu begirik entzen. Zer mugaz geratzen zain. Oso guapa zaude. Gogoratzen honetaz. Hola laranja, pipa, kura, fresku, fresku, Zu berriro hemen, alde mesedez edo ertzaina ideituko diet. Bueno, zikutu! Edorta! Zu ezagutzen zaitut. Uste dut zureitak zerbait nahi duela zugondik. Sorpresa! Zer da hau? Festa bat, zu animatzeko antolatu dugu. Galdu dugune, irabazi dugune, gorde dugu ze sekretue. Erne, Begoña dator! Zer egingo dugu? Aizu, kobazuloan arkitu genuena. Ez duzu uste maiari esan beharko geniokela? Ez dut istilu gehiagotan sartu nahi. Ez zera aurkitu ez bagenu bezala.